Egunon. Zelan zagoz? Ondo, ondo, gaur ondo. Nazio konferentzia aitatzen gabil, silaren 22an eta 23an egingo dozue Agurainen, eta islari desbardinak eukingo dozuez, Imanol Esnaola, Estitxu Garai, Jon Etxeberria, Jule Goikoetxea bebai, eta gogoetak izango dira plazaratuko da dozuezanak. Zeintzuk gogoeta lehen etxiko dozuez, zeintzuk gaitan jarriko dozue fokua? Bueno, nazio konferentziak esan bezala bi atal izango ditu, eta lehenengo egunean, barikuan, 21an egingo duguna da apur bat, hausnartu, uste dugu badela momentu egokia hausnartzeko herri honek bere egitura ekonomiko eta soziala zelan antolatu behar duen. Beti eta etengabe gaude esaten indar ezberdinak, krisi sistemiko batean gaudela, edo askotariko krisiak pilatzen zaizkigula gaur egun, eta horri aurre egin behar zaio, arnastuz, eseriz, ondo ikusiz zer daukagun eskuartean, eta erantzun baikorrak eskainiz gure herriari, eta lehenengo eguna bereziki horretan zentratuko dugu, herri honek behar duen eredu soziale eta ekonomikoaren inguruan jardunez, kide esanguratsu ezberdinekin irekian, eta patxadas, lehenengo gunean horretan zentratuko gara. Bigarrenean ja sakonduko dugu gehiago urrengo ikasturtea birako erronketan. Nazio konferentziak indarrak metatzen jarraitu gure dauela, esaten dau sortuk, zeintzuk indar egonkortu gure dozuez, eta zeintzuk indar erakarri? Bueno, indar metaketaz ari garenean, gu ari gara gehiago herri honetan egon daitezkeen eskerreko eta Euskal Herria aintzat hartzen duten sensibilitate ezberdinak biltzeaz, eta herri honen garapenean ardurak hartu nahi dituen edozein sektorerekin batzeaz. Eta batuketa hori forma ezberdinetan ematen da, ematen delako politika instituzionalean, baina ematen da baita ere mugimendu sozialetan, ematen da ehun ekonomikoan, ematen da askotariko esparruetan. Guk ulertzen dugu EH Bilduk ordezten duen demagun batasun horrek konektatu duela herritarren sektore askorekin, zabalekin, hor hauteskunde emaitzak ere horren adierazle dira, eta guk nahiko genuke indarrak metatzen jarraitu termino horietan, herri honentzako politika publiko eraginkorrak egingo dituen gehiengoen artikulazioan, sozialki aurreratua izango den herri baten eraikuntzan, eta baita ere nazio hau bere burujabetza eskalan aurrera eta garapen sakonagora eramango duen gehiengoak artikulatze horretan. Eskerraitatzen zabiz, sortu norain dela urte gitxi egosan gazte batzuk, Euskal Herriko Kontzeilu Sozialistara joan izan dira, horrek sortura bueltetako aukerarik ikusten dozu, horretarako zirrikiturik ikusten dozu, Bueno, guk egiten dugun irakurketa ez da inbeste eskera bertzalean egon zitezkeen edo sorturen baitan artikulatutako pertsona batzuek sortu utzi zutena, baizik eta bueno, jende batek orain arte esan dezagun eskera bertzaleak manejatu dituen hipotesi historikoekin bat egiten ez duela. Ez da, nolabait esatearren ez politikoki zelan lantzen den eszisio bat izan, baizik eta hor beste zehozer sortu da. Ez nukeena esango guztiz berria denik herri honetan, ez? Esperientzia historikoak esaten digu horrelako nolabait ulerkera herri honekiko egon izan da, iraganean ere bai, beste momentu batzuetan, eta nik uste dauek gorpuzten dutela hori sebera, ez? Guk adibidez, gehiengoen artikulazioan ez dugu horra begiratzen. Guk errespetuz begiratzen diegu bestelako indar politiko eta sozialei, bakoitzak bere bidea garatzea dauka. Baina, bueno, guk uste dugu asmatzen ari garela, eta berriro dio, eta hauteskunde emaitzak, baina ez bakarrik, badira horren erakusle, eta guk gehiengoen artikulazioan beste leku batzuetara begiratzen dugu, uste dugu ambizio askoz ere handiagoarekin begiratu behar dela herri honetatik, begiratu behar zaiola etorkizunari, eta gu horretan gaude. Hauteskundeetako emoitzei begiratuta, emoten dau, EHKS-eren errealitate horrek ez dauela EH Bildu igatu, ez da, EH Bilduk Pedro Sánchezen gobernuaren hainbat neurri babestu izanak. Honetaz egogo eta egiten duzu? Bai, esan duzuna horrela da, ez? Guk uste dugu EH Bilduk esker independentismoak bere horretan duela ja urte batzuk erabaki bat hartu zuen, eta bada, herri honen burujabetza prozesuan aurrera egiteko,
aukera leio bat irekitzea basegoen, eta horretan tematu ginen, horretan saiatu ginen, eta hori lortu zen. Eta parentesia zirudiena, joan da denboran luzatzen, Espainiako koalizio gobernuaz ari naiz, eta horrek gure ustetan bai irekitzen zituen aukera ezberdinak. Evidentemente lan eta egin behar zen, baina aukera ezberdinak irekitzen zituen. Uste dugu jendeak ere, batetik gure komunitate militanteak edo gure oinarri sozialak horrela ulertu duela, eta koesioa erabatekoa da esker independentismoan, baina uste dugu baita ere jendarte zabalak ondo irakurri duela momentua, ulertu duela zertan ari garen, zer saiatzen ari garen egiten, eta nolabait babestu du guk hartu dugun postura, guk arduraz hartu dugun postura, eta aurrera begira uste dugu fruituak emango dituela egiten ari garen bideak. Hori espero dugu. Nazio konferentzia horren atarian sortutik esaten duzue subirautzarako saltua emoteko momentua heldu dala, eta horretan metatu behar dirala indarrak. Sortu nibilitako Peio Txandianok gaur bertan Gasteizen emongo dauen berbaldian ikusiko dugu, eguenean etzi egingo dauen berbaldiaren aurrerapenik edo publiko egiten dauen, emoten dau zeo zertxu kontauleikela. Kontua da EH Bilduko lehendakari gaiak estatus barri bat behar dala esan izan dauela hauteskunde kanpainan. Kontua da bebai Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak estatus barria barik estatutu barria aldarrikatzen dabela adostu barri daben akordu horretan. Honek zuek aldarrikatzen dozuen subiranotasun hori mugatu leike? Bueno, guk nahiago dugu ilusioz eta esperantzaz begiratu datorrenari. Guk bai ulertzen dugu hemen badagoela gehiengo subiranista bat, gehiengo abertzale bat, herri hau bestelako eskala batera eraman dezakeena, indarrak ondo biltzen baditugu eta gure arteko adostasunak ondo artikulatuz gero. Guk irekitzen den legegintzaldi honetan estatus berriaren eztabaida martxan jarri behar zela esan genuen kanpainan, baina baita Eusko Alderdi Jeltzaleak ere, baita Ezker Konfederalak ere eta baita PSek ere. Zentzu horretan uste dugu emango dela eztabaida. Ikusi beharko da bakoitzak ze ambizioz egiten dion eztabaida honi. Guk guztizko ambizioarekin ekingo diogu. Bai uste dugu nazio izaeraren aitortza politikoa emateko aukerak badaudela, eta hor tematu behar gara herri gisa, ez dinot esker independentismoa soilik, herri gisa tematu behar gara alden sektore guztietan, eta guk bai ulertzen dugu emango direla pausuak. Gero badaude eztabaida batzuk, bueno, gobernu honek gure ustez galgatu ditzakeenak, ez? PSek badakigu ze postura daukan, hemen akordio zabal bat egon zen EH Bilduren, PNVren eta Ezker Konfederalaren artean herri honen burujabetza kuotak gehiago garatzeko. PSek betoa jarri zuen momentu hartan, Eusko Alderdi Jeltzaleak nolabait onartu, eta gaur egun gobernu bat berriro ere reditatu du beraiekin. Ikusiko dugu zer ematen duen, baina nik uste dut hemen batzuek erabaki beharko dutela. Burujabetzan sakondu edo galgak onartu. Otxandianok berak gara egunkariari emondako alkarrizketa baten esan dau, etzi Eusko Legebiltzarrean emongo dauen berbaldian, partekatutako herrialde baten proiektua proposatuko dauela. Berbaldi hortatik zer itxaroten dozu? Bueno, nik uste dut hor ikusiko dela kanpainan ikusi genuen, ez? Nola bakoitzak politika ulertzeko modu ezberdin bat daukan, ze ikuskerarekin aurre egiten dion aurrean ditugun erronkei, eta uste dut hori zebera ikusiko dela. Kanpaina ostean bapatean eta arrapaladan denok argi ikusi genuen, PNVek eta PSek erabakita zeukatela jada gobernua euren artean egitea, eta nik uste dut egin dutela izan dela, behin erabakita gobernua guk eraikiko dugula, orduan hasi gara eraikitzen etxea. Eta, bueno, metodologikoki guk akatzat daukagu, ez? Lehenengo eta behin egin behar delako ikusi ze momentutan gauden, ze adostasun biltzen ditugun, ze proiektu ditugun, eta horren arabera ezberdinen artean aliantzak ehundu, izan puntualak edo iraunkorrak. Uste dut hemen, esaten den bezala, etxea teilatutik hasi dutela, eta oraindik gaur-gaurkoz ez dakigu benetan zer proposatzen duten. Aurre akordio bat ikusi dugu, orokorkeriaz betea, zaila da horren gainean eztabaida tasuzko bat ematea, eta orduan ikuste dut, ikusiko dena izango da, benetan proposamen sendo baten azalpena,
eta bestaldetik nik ezagitzen zer espero daitekeen, ez dudalako ezagutzen, uste dut gizarteak orokorrean ez duela ezagutzen, eta hori ikusiko dugu, herri hau beste norabait eramateko ambizioa daukan indar politiko bat, eta bestaldean, ba, bueno, ba, gobernua sostengatzeko helburua besterik ez duen, ba, bestelako espazio politiko bat, nire ustez. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak eratuko daben gobernu barri horregaz, EH Bildu prest eta gogotsu behikusten duzu gai puntual batzutan akorduak lortzeko, berbarako azkeneko legegintzaldiaren azkeneko asteetan berbatu ziran legeen kopuru horretara edo antzekora heltzeko? Bai, bai, guztiz. Guk, zintxoki diogu, gaudela momentu batean, bueno, krisi askotarikoak pilatzen ari zaizkigula, eta Euskal Herria bada herri aspiratu bat, satitua administratiboki, ez daukana burujabetzarik, erabakitze eskubiderik ez daukana, ez nazio gisa, baina ez da ere bere politika publikoak garatzerako orduan, eta guk uste dugu luzu bat dela, baimendu ezin asko luzu bat satituta mantentzea. Eta beraz, egia da, puntu batzuetan akordioak lortzea oso zaila izango da, eta zintxoak izan behar gara gizarteekin, gauza batzuetan ez gaude ados, baina badaude adostasunak biltzeko moduko espazioak, eta horietan arduraz jokatzea dagokigu denoi, baita, ez da nire kasua, baina baita politika instituzionalean edo hautetziak diren kidei ere bai, eta zentzu horretan aurreko legegintzaldiak usten dizkigu, bueno, nola baiteko, ba, erakutsi digu zelan garatu daitezken gauzak, guk esaterako adibidez berdinak badaude, gauza batzuk gobernuarekin adostu daitezke eta beste batzuk gobernuaren alde batekin edo bestearekin. Horregatik esaten dugu, PNV eta PSEren arteko gobernuak ere zagoztasun sakonak izan ditzakela, eta ea zelan horrek ez duen ote galgatuko gure herria, baina etxebizitza legea aurrera atera genuen PSErekin batera eta PNVek ez onartuta, eta PNVek ez du aplikatu nahi izan, hezkuntza legean guk akordio bat bagenukan Eusko Alderdi Jeltzalearekin, ez PSErekin, PSEek ba hizkuntza ereduak bere horretan mantendu eta gurasoei bere seme-alabak hemen ofiziala eta jatorrizkoa den hizkuntza batean ez irakasteko eskubidea mantendu nahi zutelako. Eta bueno, horrelakoak emango dira, baina gut tematuko gara akordio zabaletan eta gut tematuko gara herri hau beste norabait eramate horretan. Egin daigu berba elkarbizitzaz. Presoei iraganean egindako harrera ekitaldien arira, irekita dagoan hausiaz, berbagin dabelako epaileek, sortuk dino urteak dirala presoei harrera ekitaldi publikorik esiakela egiten. Besteak beste, Ezker Abertzaleak jarrera eraikitzailea daben biktimen abotza entzun dauelako. Honek elkarbizitzari, zeuen eretxian, ze ekarpen egiten deutzo? Bueno, nik hor uste dut, lehenengo eta behin, esango nuke, eta hau ongi etorriak egin izan zaizkienean euren kondena bukatu duten presoei, ez da sekula egin min bat eragiteko, baizik eta post bat adierazteko. Badakigu gatazkaren gori-gorian espetxealdiak ze luzeak eta ze gogorrak izan diren, dispertsio politika, salbuespen legedia oraindik bukatu ez dena, eta egoera gogorrak eman dira. Eta postasun horretatik egin izan dira ongi etorriak. Orain, momentu batean, biktima batzuen ahotan, era zintxoan eta era eraikitzailean, esan izan zaigu, eta ez bataia publikoan, baizik eta era pribatuan, bueno, nolabait ongi etorri horiek, mina eragiten zietela. Jakina zuten eskubidea, baduela edonork, bere urkoak espetxaldia bukatu duela ospatzeko, baina eskaera bat zintxoa egiten zuten. Zentzu horretan presoek eurek eskaera hori entzun eta eskaera horri men egin zioten. Men egin zioten klabe eraikitzaileetan. Bai, hitz egiten ari gara, behar dugu herri honetan bake agertoki oso bat eraiki eta zentzu horretan pausu bat izan da. Ezker Abertzaleak noski bere egin izan zuen ere mandatu hori eta bete egin izan dugu. Orain ikusi dugu zelan, bueno, Audientzia Nazionalak ongi etorrien kasuen arira kide batzuk epaitu nahi dituen, espetxe kondena luzeak esarrita, eta guk irakurtzen duguna da bat, ba, irekiden bakea gertokiari eraso bat badela, hau, inork ez du ulertzen momentu honetan zeinetan ongi etorriak egiten ez diren, gainera juridikoki inongo kondenarik ez dagoen momentuan ongi etorrien inguruan, ba, batean horrelako zeozer egitea, eta bestalde bai ulertzen dugu hemen badagoela interes bat, eta bai da esker independentismoa igatzekoa, gure proiektua igatzekoa, eta lehen aipatutako aukera leioa ere
izteko aguk horrela irakurtzen dugu, bestela ez dugu ulertzen zertara datorren hau. Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusia Habanatik etorri da, Kuban egonda, hango alderdi komunisteagaz truketa lankidetza hitzarmena sinatzen, atzo Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzalekoa euki genduan, eskeundun izan honetaz galdetzeko aukerarik, baina bai Estebanek berak Aitorrek sare sozialetan kritika hau dau, sinadura hau eta Arkaitzen Rodriguezek alderdi komunistagaz Kuban sinatutako hori, honetaz ze irakurketa eta egiten dozue, hitzarmen honegaz zer lortu gura da? Bueno, hitzarmen honek badauka garrantzia, lehen esan bezala, mundu mailan bagaude momentu oso ezegonkorrean, zein eta nazioarteko harremanak elkarkidetzan baino oinarritzen diren, ez? Elkarrekiko talkan, gatazkan, eta ikusten ari gara zelan, gerra testu ingurua geroz eta latzagoa den, guk, noski bestelako mundu eredu baten alde egiten dugu, elkar kidetzan oinarritutakoa, elkar laguntzan, eta uste dugu horrelako harremanek, horrelako akordioek, ezberdinen arteko akordioek, edo bueno, herrialde ezberdinetako indarren arteko akordioek laguntzen dutena da, zubiak eraikitzen, eta elkarre laguntzailekatzen, guk garrantzia ematen diogu akordio honi, eta uste dugu positiboa dela. Amaitzeko azkenengo galderea, laburre erantzutea eskertuko noskizu, demoraz apurtxo bat larri gau izalako. Ernaiko dozenaka gazteri, protesta baten ibilteagaitik, hainbat mila euroko izuna, ipini deutzo Eusko Jaurlaritzak, segurtasun saila kasunetan, 300.000 euro eskatu deutzi ez izunetan gazte honei, pasan urteko irailaren 22ko ekimen bitan, 123 gazte identifikau eta gero. Mozal legea aitatzen da, behin baino gehiagotan, errealitate honegaz lotuta, sortuko honen gainean ze irakurketa egiten dau. Guk Ernaik egiten duen irakurketa konpartitzen dugu guztiz kasu honetan. Lehenengo eta behin, esan behar da, Mozal legea ez aplikatzeko akordioa ehundu zela parlamentuan, eta hala ere aplikatzen ari da behin eta berriro, eta ez dago saiakerarik aplikazio hori mugatzeko. Aplikatzen da aldeen indar guztiz, eta honek hori demostratzen du. Hemen erabaki politiko bat badago, eta da, alik eta izun handienak jartzea, Ernairen ibilbide politikoa ostopatzeko. Ba, hemen txitsi behar dugu, 8:00-etarako, 9:00-etarako, 5 minutu terdi baino ez, paulaka.